Ikusten dezuten bezala, bi elkarte indartsu dauzkagu igandean lehiatzeko, baina finala kiroletik aparte nahi dugu alegato bat egin elkarte bezala finalean kluben aldeko alegato edo errebindikazio nagusi bat. Uste dugu klubek direla pelotaren sustatzaile, klubari gabe ez dago kirolarik, guretzat klubik gabe ez dago pelotarik eta ez da ere pelotaririk. Askotan usten dugu pelotarik txanpinoiak bezala ateratzen direla, baina pelotarik behar dute urte asko norbait erakusten atzean eta bere ibilbidea eramaten, ez? Orduan, finaleko ekitaldia hasiko da nazionalean parte hartu duten 17 kluben beraiek izendatu duten ordezkari bat omentzen. Zerrenda hor daukazute, zeintzuk klubek zeintzuk izendatu duten omenaldi txiki bat hori egiteko. Eta, ekitaldia horrekin hasiko da, baina batez ere ekitaldi nagusia finalekoa izango da 4 izen nagusi pelotan, bere urte asko eman dutelako pelotaren alde lana egiten. 4 izen horiek dira Tomas Ezkurra Barberena Zugarraldekoa. Hau da Zugarralden izan da, berez da pelotaren sabio bat, eta Zugarralden egor da bere bizitza osoa pelota erakusten ehundaka umeei. Serafin Ibarra Luzar Markinako pelotako sortzaile bat, eta baita ere 30 urte baino gehiago Markinan egon dana eta lehendakari bezala pelota erakusten, eta orain dela gutxi utzi du. Segundo Alkorta Oliren Getarikoa, segundoi buruz, bere bizitza osoa ere pelotaren alde, eta batez ere bere gauza lana nagusia antolatzen du txapelketa bat, parte hartze gehienetakoa duena, Getariko txapelketak, eta Maria Jesus Fernández de Landa Adurzakoa, baita ere Araban pelotaren erreferentzi bat, 30 urte baino gehiago pelota munduan egon dena Araban, eta Adurzako lehendakaria dena oraindikan, eta irakaslea, pelotakoa, eta 4 pertsona horiei nahi diogu omenaldi berezi bat egin finala egunean, bere bizitza osoa pelotaren alde egin dutelako eta errebindikatuz horrelako jendea bereien bitartez beste jende askok eta askok pelotaren alde lana egiten dutenak. Ekitaldian, seguruenik Juan Martínez de Irujo eta Jokin Altuna izango dira pertsona hauei plakak emango dietenak. Pixkat ere pelotariak eskertuz lana hori pertsona horiei. Alegato hori kluben aldekoa, hori da ekitaldi nagusiak izango dira final egunean kiroletik aparte. Gauzatxo batzuk konfirmatu dute Euskadiko Pelotaren Federazioko lehendakariak eta Nafarroko Pelotaren Federazioko lehendakariak egongo dira, bertan, baita ere, politikoak, kiroleko politikoko ordezkariak, eta pelotari askok, bai profesionalak eta afizionatuak konfirmatu dute ere egongo direla bertan. 4:00 irekiko dira takilak, Beotibarren, eta 5:00 irekiko da frontoia jendea sartzeko.